Euskaltegiek eremu babestu bat ziurtatzen dute, baina kanpoko bizitza ez da inxamurra izaten. Euskalduntzarrek pazientzia gutxiegi aldaukagu euskaldun berriekin? Eta hartzen duzu, orduan, fuentean jartzen duzu, nola esaten da nata? Nata. Bestea, beste modu baten ere badago beste hitza, ere bai, esnegaina. Eta hemendik kanpo, zer nolako aukerak dituzue edo nun dituzue zailtasunak euskaraz egiteko? Pues nik adibidez, hemendik kanpoan ez dut euskaraz hitz egiten. Ez dut egiten. Ez dut euskara erabiltzen, ez lanean, ez etxean eta ez lagunekin. Ez daukat maila ondetxe egiteko. Ikastolan daukat euskara hitz egiteko aukerarik onena, baina kalean gaur egun oso zaila da euskara hitz egitea. Eusko Jaurlaritzan lan egiten dudanez, saiatzen naiz, gero eta gehiago erabiltzen. Ni normalean lagunekin eta lagunaren umeekin ere oso hunkigarria da. Etxean, tabernetan, kalean, lagunarekin. Kidekin hitz egiten saiatzen ari naiz, baina asko kostatzen zait. Nire emaztea ondarrutarra da eta hori, ondarrun pizka, baina oso zaila da. Zure gaitzez, parada gutxi dugu hemen diskora mintzatzea. Badugu lagun mintza bat, talde bat, jabetza. Lotsa gutxiago ematen nau euskaldun berrekin mintzatzea. Erosketak egin ditut bestaldean, euskara erabiltzen dut. Hartzen duzu hori dena eta sartzen duzu oskailuan. Eta hor uzten duzu hori ordu batzuk egoten, eta listo. Yo lo hago sin galleta. Sale igual de rico. Aizue, horixe besterik ez genuen behar. Euskaldunok uxatzea euskara ikasten ari direna. Azken finean, euskaldun berri, ala euskalduntzar, denok baigara euskaldunak.